Kaixo, ni Markel Salaberria naiz. Eta nik irakurri duan liburua futboleroak norberaren atean sortutako 7 golen misterioa. Liburua aukeratu dut futbola eta misterioa gustatzen zaizkitelako. Eta zuei ere bai, futbola eta misterioa gustuko baldin baduzue, liburua gomendatuko nizuen. Nik azkar irakurri nuen, zeba interes handia nuen, eta horregatik gomendatuko nizuen. Hemen pasatzen dena liburu honetan da, herri bateko talde batek, futbol talde batek, joten direla torneo bat jokatzera munduko talde honenekin, eta orduan besteki taldekoak hasten dira bere atean sartzen golak, eta horrela lortzen dute joatea finalera, eta orduan zerbait susmatzen duten arraroa saiatzen dira deskubritzen zer dagoen horren azpian.